zuen ondoan historiak kontau, eta gero kantatzera, alkartetxearen urte hurrena, bazenuten gainera, eta Nestorrek esan duenez, hemen gure kantakera, askatasuna, demokrazia, pakea dena batera. Alkartetxean bilduta berriz, ez da mundua erori, Portugaletek zer behar du ba, kultura pixka bat tori, laguna artean sentitu gara, hemen kantari bitxori, zu honen bueltan gure kondaira, gezur egita histori, benetan pozik ibili gera, eskerrik asko denori.